Herri Sanferminak herri mugimenduko 17 eragilek eta norbanako osatzen dugun plataforma da, eta aurten Iruñeko Aldezarrean txosnagunea izango dugu berriz ere, plazan zehatz-mehatz. Herri Sanferminak Iruñe herriko herri mugimenduko eragile eta norbanako desberdinak osatzen dugun plataforma da, eta kaleak hartu nahi ditugulako, beste jai eredu batean sinisten dugulako eta gure espazio propioak behar ditugulako, txosnagune bat jarriko dugu aurtengo Sanferminetan, uztailaren 6-tik 14 eta gitara oparo bat prestatu dugu egun hauetarako. Herri Sanferminak auzolanaren bitartez eta lan bolondrez eta militantearen bitartez aurrera ematen dira, bai antolaketan, bai egun horiek berak, eta zapalkuntza guztien aurrean eta eraso guztien aurrean jarrera aktiboa izango duen plataforma bat izango da Herri Sanferminak. 9 egun hauetan zehar, Sanferminetan zehar, gitara oparo eta parte hartzaile eta anitz bat prestatu dugu, bai izan kontzertuekin, bazkariekin, bertso saioekin, antzerkiekin, eta guztia aurrera eraman ahal izateko beharrezkoa da jendearen parte hartzea, eta animatu nahi zaituztegu antolatu ditugun auzolan desberdinetaran parte hartzea, izango direla uztailaren 1-tik 5-era goizeko 10-etan eta arratsaldeko 5-etan, eta bestetik txandetan parte hartzera. Izan ere, Herri Sanferminak auzolanen bitartez eta txanden bitartez aurrera eramaten dira eta beharrezkoa dugu zuen laguntza. Beraz, adi egon sare sozialei, bertan izena eman dezakezue, eta sare sozialen bitartez izango duzue gure berri. Eta azkenik gogoraraztea, bazkariko txartelak erosteko azken eguna uztailaren 5 izango dela, Zabaldin erosteko aukera duzuela, eta besterik gabe animatzea Herri Sanferminetan parte hartzera, auzolanetara etortzea eta txanda egitera. Gora Herri Sanferminak!